jauna zuekin, senideok aitor ditzagun hiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara.
jangoiko on batek egin gaituela, jangoikoak eginak gerala, eta jangoiko bat baldin badago, denok jangoiko berbera daukagu, hori errealitate hori lehendikan ere bazegoan, baino ohartzen gara, lehengo herri zaharretan, askotan diferenteak zirenak etxai bezala ikusten zirela. Ambientalidade humanoan, esate baterako, mengo batek, oain dela 100 urte ikusten bazun, Australiako aborigen bat, edo Afrika erdiko tribuko pertsona bat, edo txinotarren bat ikusten bazuen kanpotar bat diferentea, garai hartan harrituta bezala, diferenteak balira bezala. Baina Jesusek ekartzen digun mezua da, denok senide gerala. Edozein tokitakoa gerala ere, edozein modutakoa gerala ere, denok senide gerala jangoiko berbera daukagulako. Eta azalduko balira, egunen baten martzianoak mundu hontan, apeli berdeakin eta antenak buruan eta hola, baita ere gure senide izango lirateke. Jainkoak eginak izango liratekelako. Ez baitago ezer, jangoikoak egin ez duenik. Eta Jesusek hori ekarri nahi ditu batez ere mezu hori denoi. Danok senide gerala. Eta aldi berean horrekin batera ere, Jesusek adierazten nahi digu jangoikoak maite dituela. Lehengo mentalidade zaharrean jangoikoa adierazteko halako irudi izugarriak hartzen ziren esate baterako, herri batzuk zezena, beste batzuk igual kokodriloa, gauza izugarriak edo ilargia edo guztia zerbait gu baino fuerteagoa bezala hartzen zuten jangoikoa irudikatzeko. Jesusen jaiotzak bestelako aurpegi bat, bestelako itxura bat ekartzen digu. Ikusten dugu hau txiki jaio berri bat. Eta hau txiki jaio berri batek ez digu ikara sentiarazi nahi. Ez gaitu liluratuta, izututa, dagarka bezala utzi nahi. Baizik eta guregan sorrarazten nahi du maitasuna. Berekiko maitasuna, gertutasuna, goxotasuna. Hori da, jangoikoak adierazten nahi diguna, modu hontan mundura etorriz. Gizaki eginez, hau txiki jaio berri bat, maite gaituena, guregandik gertu dagoena. Horixe da, egun berritan ospatzen ari gerana. Eskatzen diogu bada, Jesus hautsoari erakus dezaikula guztioi, jangoikoa maitatzen, berak egin gaituelako eta maite gaituelako, eta berak eskatu eta erakutsi digun bezala elkar maitatzen ere. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jangoikoa guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak emaitzera etorriko dena. Haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugun bakearen alde. Jesusek ekarri nahi digun bakea nagusi izan da
mundu osoan dauden gerrak, gorrotoak, haserreak, gatazkak, ikusi ezinak, bukatu daitezen mundu osoan zehar. Eskate zaio jaunari. Eta gure hildakoen alde eskatuko dugu gaurko meza santuan bereziki kontutan hartuko ditugu Javier Barandarain, Gregorio Belaunzaran, Antonio Arraiago eta Javier Belaunzaran jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eskate zaio jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Onan jauna, egun berri jai hauetan zurekin paketzen gaituen oparia. Hau baita zuri gizakiak eskain dezainzukeen gorespen betea Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jangoiko guztidun beti ereko horri. Gizon egin den hitzaren misterioan zure aintzaren argi berria sortu da gure bihotzetan. Eta orain jaiko agerian ezagutzen degurarik berak eramaten gaitu ageri ez direnak maitatzera. Horregatik, aingeru eta goiekin eta zeruko talde guztiekin zure aintzari gorantzarre hau beti eta beti abestu diogu. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada horietako hauek zure espiritu baixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz
eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez argitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio guztatik, hau nere gorputza data, zuentzat ematen dena. Afalondoak berdin kanizazuriz, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio guztatik, hau nere odolaren kanizazuriz data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nere horregarrik. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen erilotza eta piztuera gogoratuz, biziaren odia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldanean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure semideak eta hildako guztiak. Beriziki, Antonio Arraiago, Javier Belaunzaran, Javier Barandarain, Gregorio Belaunzaran eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Jakoikoaren Ama Maria Duatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietak zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semea bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jakoiko alduzkikun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak izaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak abildu da erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esanada apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi gaitzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea ekarriko.
Jainkoaren bilotsa, zuzentzen ez dugu. Hemen Jainkoaren bilotsa, ona munduko bekatuak eltzera etorri dena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
oain ikan musu ematea gehiagik izango da, baina, bueno, pentsat etorra daiteke eta burukin erreberentzi bat egin,